Debagoienan eginako saio berri honetan, gaurkoan etxeko tresnak eukiku izpide, Bergarara etorri gara Lakor enpresan gauz, eta urak, esaterako, kasuelak itxitxue, bestiak beste. Horren inguruan, Lakorren inguruan geixo jakiteko eta kasuela bat zela egiten den ikusteko, goazen ezauketara. Hane, Foronda, egunon. Egunon. Atetik ja ikusi du, Lakorren gauzela, baina gentidantzat, ez da iksinantzat behintzat, nun gauz, nun kokaketan gara eta zer da Lakor? Bueno, Lakor Bergaran jaitzu zen, 1959 zen. Eta, hasiera baten, aluminiozko lapikuak, sartakinak eta ekoizten hasi bazan be, poliki-poliki, hortu gutxira, material berrixak erabiliz, beste produktu batzuk be fabriketan hasi ziren, eta gaur egun erreferente da etxeko tresneri izan, eta batez be, ostalaritzan. Egun adidez, zenbat jentek egiten dago Lakorren lan, zenbat zai? Gutxi gora bera, 150 pertsonak osatzen dugu taldia, gehienak baiarakoak gare, eta ofizinak eta fabrikazioa Bergaran kokatzen die, baina almazen logistikoa, 30.000 metro karratu daukona, Alegria du lantzin daukagu. Esan du lapikuak, hemen beste aldean ikusten du bai sartainak, zuen produktu izarrenak edo nagusixenak dira, honetxetik zenbat da gero kanpora esportatzen duzuna? Guretako merkatu printzipalena Espainia da, baina presentzia internazionala handixa daukagu, fakturazioan 150% esportazioa da, eta momentu honetan, 4 kontinenteetako 100 lurralde ezberdinetan saltzen ditugu gure produktuak. Aipatu duzu, etxeko tresneria egiten duzula, etxian erabiltzeko, baina uste dut, bi sektore ezberdinetan banaketa zaila, ezta? Bai, printzipalki, bi sektore ezberdinetara. Bat, ostalaritza, edozein taberna, restaurante edo soziedade gastronomiko, eta bestia etxietara, ez? Baina bisak helburu bakar batekin, ez? Sukaldeari izan biharrak asetzia. Hortarako aukera zabala eskaintzen dugu eta fabrikazioko produktuekin eta importatuko produktuekin gutxi gora bera gaur egun 4.000 referentzi daukagu gure katalogoen. Aipatu du, ze produktu gama dakotzen, baina petzen dut urtetik urtera hori barrizketan joan biako zaila, batez bezeruak biharrei erantzuteko, ezta? Hori da, merkatua ondo aztertzen dugu, bezuruen biharrak identifikatzeko eta produktu berrixak garatzeko batez be. 21. mendian gauzen honetan, hau da nahiteko tresneixo bia, makina bia, digitalizazioa bia da, pentsen dut horrek Lakorrek horretan eragina, igarriko dela, ezta? Digitalizazioa prozesua, ibilbide honetan oso garrantzitsua izan da guretako, makinen automatizazioarako, lan komertzial optimizetako eta zerbitzu iraunkorragoa eta azkarragoa eskaintzeko. Eta hemen atzian dakun tresneixo dana lortu izateko, bezeruak adibidez ze bideko, ze lehen bideko? Gure negozio eredua B2B da. Salmenta prozesua bezeruekin itzen dugu, ez gara zuzenien kontsumitzailean gana iristen. Lakorrek ez dauko webgune bat edo saltoki propio bat kontsumitzailean gana iristeko, ez? Guzti hori bezeruen bitartez inbiou. Zorionez gure bezeruak kanal digitaletan oso ondo posizionauta dauz, eta gaur egun saltoki espezifikuetan edo zein ferreterixetan baino, interneteko plataforma ezberdinetan be gure produktuak eskuratzeko aukera eskaintzen daue, eta hori oso garrantzitsua da, kontsumitzailean gana heltzeko eta aukera zabala edukitzeko, ez? Eta aurrera begira zeintzu dira Lakorrek dakon asmoak edo? Atik bat, etorkizuneko sukaldaritza nolako izango den irudikatzea eta behar horretara nola gokituko garen da gure erronkarik azkenen handixena, ez? Ikusi baino ezautu du Lakor zer dan, nun dauen, zer egiten dauen, baina uste dut aukeri dakula ikusteko zuen produktutako batzuk zela egiten dian, da ondo pentsatzen bazatzu horixe ikustea fango gara, fabrikazio hori ikustea fango gara. Noski da, bazen.
Bueno, ezautu du lakor zelakoa dan, zer egiten dauen, eta oin ikusten duzu maura fabrikako tripetara etorri gala, Jose Javierrekin. Jose Javier, egunon. Egunon. Lehenengo, han ikusi duen kasuela horrek eta zela egiten dian ikusiku. Lehenengo pausu hemen azten da. Hori da. Gu eitzeko piezak erabiltzen dugu bi material mota. Aluminioa eta gehizenez inoxidableiko materiala. Eta hemen ikusi bihau nola eitzen die lapikoak, oin ikusi bihau zue ostelizadako piezak nola eitzen dugun. Honek oin ikusi bioguna 40ko diametrokoa dien, eta orduan hasteko disko hartzen dugu eta prentxan eitzen duguna da embutidu. Eta hor ematen dugun piezan formia. Bueno, Jose Javier, formia emun xau, ja gure lapikuari, urrengo pausua zein izango litzake? Hori da, hemen daukogu, lehen indogun gorputza, piezia, eta ipini beguna da fondua. Ipini bego aluminiozko fondo bat, zergatik da bedua ondo zabaltzeko lapikua. Hortagako zeitzen dugu, makinetan eitzen duguna da aluminia bedotu, biguntzeko, eta gero golpe baten bidez, eitzen duguna da soldia. Horren hor ikusten dozue, dana automatizauta dago, zergatik oin dala 10 bat urte hasi ginean automatizatzen, oin dauko ja 23 robota planta guztia. Soldaudu ja lapikoan azpiko hori, eta oin urrengo pausua zein izango litzake, hemen laberinto handi bat ikusten du. Bueno, oin ja, piezia ja inda dukoguna, eguna da itxuda aldatu, olitze ipini bio. Hortadako, hemen zelula honetan, itzen duguna da akabeda. Pulidu itzen dugu, lijau itzen dugu, ikusteko ja nola geratu behar piezia, gero salmenta doiana. Hortadako, sartzen dugu piezia, hemen ikusten duzuen nahiko iuna dagoela, gero ikusiko zuen ze argitasuna dauka. Eta hor martxa jarri. Hori da. Bueno, gure lapikua txukundu du, ja emutxeo formatxua, eta on ja hemen uste dut jartizakola obaketako helduleku horreik, ezta? Bai, horre ikusten duzue, ja, piezia lijau indou, ondo pulidu indou, hor ondo lagadu, eta hori nahazak soldeo inbio. Hortagako, erabiltzen dugu soldadoda bat, soldadoda por resistentia esaten dana, robota kargau itzen dago eta deskargau itzen dago, eta hor ikusiko zuen. Eta gero behin ja, heldulekua jarri ja, kutsara doia, eta hien paketa duiten da. Kajan sartu, itxi, eta hori ja, bale batera doia, trailerre da, eta egun edo bidaltzen dugu bi trailer bilteki da daukagula alegria durantzi. Ostalaritzari lotutako lapikuek ikusitu, baina esan du lakorrak etxerako tresna bai, hemen gabetzen ikusten, lapikoak tamaina txikitxu bai. Hori da, azkenean prozesua berdina da, baina nola itzen dugu, bai profesionalentzako, bai etxerako lapikoak, lehen ikusi dugu 40ko lapikoak eitzen, hemen gade eitzen 16ko lapikoak. Honek gehiago etxean erabiltzeko die, baina prozesua guzti berdina da. Kasu honetan, diferentzia bat izango eke dela, lapikoa beha ja, baita robotizauta dago. Hori da, hemen automatizauta daukogu karrotik eta atzeko piezia, eta holase pertsonentzako lan ergonomikoki kendu indugu lan bat oso zatarra zala. Bueno, eta eskutan dagoen pieza bitxi haue, uste zuek zaila bakarrak hemen inguruan behintzat egiten duzuenak, ezta? Bai, holase da. Hau bai Espainian gu bakarrik egiten dugu, eta nik uste dut Europa mailan bai iza bakarrak izango badela. Eta hauko laude dira, berez izan daukana da, mikrozulaketa bat egiten dugula, eta golpe bakoitzean 600 zulo egiten dugu. Eta joten jako 8 golpe. Horren guzti da, hori, 8 iza 5.000 zulo dauka olako pieza bat. Bedestasuna, zulua
1,2 milimetrokoa dela, olaz ez sal da pasatzeko eta oso aprezauta dago gure txinu. Ezautu du beraz gaurkoan Lakor enpresa barrutik, zelakoa dan, zer gauza egiten dagoen, lapiko bat zela egiten den be ikusi du. Oin zeberito karen zatzue, etxian dago zuen tresna horreri buelta eman, eta ikusti agar Lakorren izena dauen edo ez. Zuen txanda da.